korapiloak diren bi estatu, gu aurrere zalgira korapilatu. Korapilo borobil edota karratu, korapilo anarko edota sakratu, puntak nola hartu, ta zilotik sartu, nola estekatu dugu estudiatu. Noiz ikasiko dugu nola askatu, noiz ikasiko dugu nola askatu. Eta una, gaiak zer dion. Goizean, atera zira etxetik. Bidean zoazela, iragarki bat ikusi duzu. Huna zer dion, etorkizuna zure esku da. Hiru bertsu nahi duzun doinu eta neugian. Goizean, atera zira etxetik. Bidean zoazela, iragarki bat ikusi duzu. Huna zer dion, etorkizuna zure esku da. Zer izan nahi duk haunditan, galdetzen zaigu lehenbizi, nahi alduk dantzari izan, edota bersuka hazi, nik horiek ez nituen nahi, nahi nuen lasterka hasi, futbolari ametsetan, zenbat min, zenbat karrasi, zenbat min, zenbat karrasi, eta orain erretreta, ta pentsioen justizi, horien atzetik gabiltz, aberatsaren malizi. Ez dut nahi geroko ametsik, ez amets ta ez kutizi. Nahiago dut antzieta, oraingo aldian bizi. Nahiago dut antzieta, oraingo aldian bizi. Eta gure herria zer bilakatuko gerora, nola zartuko ote naiz, nola joan entzait denbora, aurrak izanen alditut, aurren atzetik biloba, zenbat egutegi urrun, zenbat amets, zenbat droga, zenbat amets, zenbat droga, etorkizuna asmatzen, 40 urtetik gora, milaka persona dabiltz, ze gogoa, ze ganora, nie noa bere xerka, ez noa ez ni inora, bere xeka joan gabe, ona bera etorriko da, bere xeka joan gabe, ona bera etorriko da.
esku zer dagoen, pentsatu izan dut batzutan, eta gauak galdu ditut, olako bide antzutan. Gero esnatu ninteken, ia edo zein ordutan, bekokia izerditan, eta gaixoen modutan, nik ez dut nahi etorkizun galdera undi hori ukan, badakit gaur eskutan zerta zertarako dutan, ta iragarkiek gezurra dute miaren puntan, ala saldu nahi du baina ez dago gure eskutan, ala saldu nahi du baina ez dago gure eskutan.